Asteburuan jokatutako probek aurreneko irudi ikusgarriak utzi dizkigute Rio 2016. Baita negar malkoak ere, batzuk penaskoak, Novak Djokovic tenislariarenak. Badakitelako euren ibilbidea espero baino lehenago amaitu dela. Baina baita postasunez beteak, zirrarak eragindako malkoak. Michael Phelps estatu batuetako igerilariak ere ezin izan dio eutxi emozioari, naiz eta historia osoan beste inor baino ohituagoa egon podiumaren koskari goren ere igotzen. Bere 19. urrezko domina jantzi du lepoan. Baltimore gokoak 5. olimpiar jokoak ditu, 16 urterekin parte hartu zuen aurreneko Sydneyn. Belaunaldi askorentzan, Phelps da olimpiar jokoen ikurra, Michael Phelps da izar nagusietako bat, baina gainontzeko parte hartzaileek bezala urduritasunez bizi ditu aurreko momentuak. Proba aurreko momentu hoiek, igerilariek nola bizi duten irudikatzen saiatu da gure berri emaile Imanol Magro. Kaixo, berri lagunok, orain bideo bitxi bat egingo dugu. Saiatuko naiz zuekin bizitzen ze sentitzen duen igerile batek deitzen dutenean eta igerilekura irtetzen denean. Hau da itxarongela, hemen egoten dira deritzaten zai. Hemen dute, hemen agertzen da ze nondik irten behar diren, eskuinetik edo ezkerratik. Eta ban, irteera ikusgarriera. Eta hemen. Hau da, ikusi zuen hori da, igerileku olimpiko batera irtetzea dena. Eta noski, hemen igeritzea. Ba. Oain utxik dago, lehen kazetari batzuk bainatu egin dira, gonbidatu egin naute bainatzera, baina bueno, nien nahi zau sartu. Eta hoxe, ba, beste gara, bitxikeri bat. Olimpiar jokoetako lehen asteburua pasa da eta jardunean hasitako kirolarien artean igerilariak izan dira egunkarietan titular gehien hartu dituztenak. Michael Phelpsek bere historiako 19. urrezko domina lortu du Estatu Batuetako taldearekin erreleboetan. Bere herrikide Katie Ledeckik ere urrea eraman du 400 metroko estilo librean, errekorra eginda. Bi kirolari horiek eraman dituzte titularretara Estatu Batuetako egunkari gehienak. The Washington Post eta The New York Timesek esaterako Ledeckiren irudia eraman dute azalera. Siostrom suediarraren eta Piti britainiarraren dominak ere albiste izan dira. Mireia Belmonte igerilariak brontzezko domina eskuratu zuen 400 metroko estilo proban, eta horri oihartzun eman diote Espainiako egunkariek. Antzeko argazki erabili dute ia guztiek. Mireia Belmonte ikus daiteke domina eskuetan duela. Euskal kirolariei dagokienez, Ander Elosegi piraguista izan da aurrera egitea lortu duen bakarra. Markel Alberdi kalean geratu da, baina gustura saldu da egindako demorarekin. Espainiako errekorra utzi baitute erreleboetan. Bestetik, uste baino emaitzak askarragoak lortu dituzte euskal txirrindulariek. Futbol partidak ere jokatu dira asteburuan, eta Brasilek goli sartu ezin da jarraitzen du. O Globo egunkariak hori egin du interneteko albiste nagusi. Bueno, hemen gaude Orion, Oiana Blancorekin, judoka kirolaria izandakoa eta bueno, Sugoi Uriarte ibili da lehiatzen orain Rion eta adibidez Oiana eta Sugoi elkarrekin lehiatu ziren adibidez munduko txapelketan 2009an Rotterdamen eta biak igo ziren hain zuzen ere podiumera. Kasu honetan Sugoi oin herrio, ba, ibilbidea ez da horren luzea izan, ez dakizu aukera izan duzu berarekin hitz egiteko, zer moduz dago, ze kontatu dizu? A ber, ba, gu egon ginen behaiekin, ba, Rioa jun aurretik, eta nik uste, ba, beha lasai zehola, bere aukerak zitun, baina judon gaudenak badakigu, ba, eozer gauza gertatzia dakala, eta beste danak ebai ba, oso prestatuta daudela. Hori da, ez hor daude munduko onenak eta imaginatzen dut gainera ez dakit errez ez da izan behar, ez? Joan joko olimpiko batzuetara eta lehen egunean mailarik onen ematea
A ber, pues gure kirolak hori daka, ez? Ba, lehenengoa galtzezu eta ja ez dakazu aukera ba, beste borroka bat iteko, beste konbate bateako, baina jun aurretik badakigu hola dala eta bueno, nik uste zugoiek borroka hortan ba sakan guztia emantzula momentu hortan ba beak esatezun, ez? Ni baino begua izan da eta zu gelditu bertza ba zukin desunekin eta nik uste oso harro egon berdula, ze bigarren jokuk dia, 8 urte hauetan gauza asko inditu eta lorpen asko dazka eta bueno, ez da bakarrik han ze gertatu den baizik eta 8 urte guzti hauetan ze ingun. Imaginatzeo kirolari batentzat ez dela bakarrik garrantzitsuena emaitza baizik eta zeuk esan duzuna, ez? Lasaitasun hori geratzea de ahal izan dudan guztia eman dut. Hori bai. Garrantzitsua izango da kirolari batentzat. Bai, bai, azkenen ba bueno, nei gertatu zait, ez? Txapelketa batea jun eta hain urduri zaude o presio horrekin zaude, ba sailkatu in berdet eta zuk nahi dezu, baina ikustezu ba ez dezula zure onena ematen. Eta claro, sentsazio horrekin ateratzea, esatezu jo, eske irabazi dit, baina eske ni ez naizelako 100%en egon eta bueno, ba esperientzi bakar hauek bizitzia beste aldetik, ez? Ba, ondo egon naiz, nire barrunak angustia eman dut, 100%en egon naiz, baina irabazi dit, bueno, baina bueno, ni adibidez esperientzi hori izan nun eta atera nintzen disfrutatuta. Osa, tatamia zapaldunetik lehenengo pausua atera arte, disfrutatu inun, ez? Eta borrokan zaude, eta ez zaude pentsatzen beste zertan, baina disfrutatu ikezu, ez? Judo iten disfrutatu. Zure kasuan, 2012an Londresen hori, ez? Justo egokitu zitzaizun, orduan munduko txapelduna zen judokaren aurka lehiatzia, ez dakit. Pizkat, esperientzia kontatu zu gustora eta ibili zinala, ez dakit. Zuk presin hori nabaritu zenduan edo... A ber, ba, lehenengoakin tokatzia pues badakizu, ez? Ba, astezea zailenetik. Baina, bueno, irabaztea jute basea, dana irabazi bertzaile, momentu hortan, ba, nire bai, pues, txetikan lanak indani joan, konfiantzakin ere buruagan, eta momentu hortan inun, nik alnun guztia, eta bueno, borroka gainea pues, ez genuen markatu ez batek ez bestiak, denbora bukatu zen eta bueno, empatatuta gelditu ginen, orduan gero ba, beste denbora estra bat jartzea eta lehenengo markatze duenak irabazteu eta denbora hortan izan zen, ba, beak markatu zuna, ez? Eta nahiz da beha lehenengo bezala jun, gero bosgarren gelditu zen, zen nahi dut. Azkenen joku olimpikoke bai oso berezik dira, eta gauza berezik bai askotan gertatzea. Bai, pixkat igual eklipsatzen daube bai, ez? Kirolari baten, zuk esan duzuna, zugoi 8 urte hauetan egin duen ibilbide guztia, askotan igual olimpiar jokoepe eklipsatzen daube. Bai, txapelketa garrantzitsuna eta hori gehatzea egu, baina azkenen atzetikan zuk badakizu zela nik desun, ez? Nik adibidez atzo beha hori izaten nion, oza, beha eta bere emaztia zailkatu dira, bilak, eta nik etxian eukide eta apoio bat, de benga animo, baina, klaro, bilak daudenen izorratuta eta bilak galdu eta pos hor bilen arteen aurrea itia eta pos hori guztia bizitu duenak behaiek izan dira, behaiek bakarrik dakie ze esfortzin duen, ze eta urtek luze jundia, bere emaztia gainea Londresen rankinen ondo zeon, baina bueno, beste Espainiar bat zeon bere gainetik eta naiz eta mailan egon ezin izan zuen jun. Orduan gehatzen horratetan, noain lortu du ebila jutia, eta pos hori nik esaten joan ez, zuek bakarri dakizue urte guzti hauetan ze pasa ez zuen, eta oza, ikaragarria dela horreokia bakarrik. Eta bintz nola baloratzen duzu lau urte geruago zeure esperientzia, ja pixkat reposo hori, ez? Ja, olimpiar jokoen ikuskizun guzti hori pasata lau urtera. Niretzako hain gertu izatiak, jo, izan zen aukera bat, ba, etxeko danak juteko, eta behaiekin esperientzi hori partekatzeko egunero, behaiekin egon, momentu guztietan, behaiek ikustia. Ze azkenen zu hemen zaudenen, pues esan deuna, ez? Behaiek dira egunero animatzea izpenak, egunero daudenak zuri zehatzen, nik uste behaiek bai, pues merezi duela, ez? Osa, behaientzako ere, pues, parte diala eta neoteko, osa, eskubide osoa dakaela, eta
nei horrek asko bete zian, ez? Familia neukitzia eta gaur egun, pues hori, esperientzi oso neukinun, kriston ondo pasanun, oso recuerdo honekin, baino ai, zea gabe, osea, ez zait gelditu hor zerbait arantza bat o ez, osea, oso gustoa. Vale, vale, hausan guztiza gaurkoz eta, bueno, bera komentatze bar, soianan komentatu dau, ez tala oso erraza, munduko onenak parte hartzen dutela. Abiez, azte buru honetan baita beste kirolari batzuk, euskal kirolariak aritu dira, Igeriketan Markel Alberdi, txirrindularitzan Jon Izagirrean, Sant Esteban. Gu baitu berri emaile bereziak Brasilen, Imanol Magro eta Eneko Iztelegria, eta beraie kirolari hauekin egon dira, eta probak bukatu bezain laster elkarrizketak egin dituzte beraiekin, eta ointxe ikusiko ditugu bideo hauetan. San Espainiako rekorra itxiale batetik, indogu, guna genuna san pixka gaizagoa itxik itxia, 6 zentesime bakarrik itxi ditugu, eta gizia san ondo gehuazen laurok, eta kapaz ginean hobeto ditzeko, baina bueno, behintzat rekorra lortu dugu. Beste helburu bazan rankinean gora itxia, 16. Gentozen eta 14. Bukatu dugu, orduan hortik bai hori bai beteta. Eta disfrutatzia zan helburu nagusiena niretako, esperientzia ondo bizitzia, eta gisa zan aurten disfruto duten karrera, geixen disfruto duten karreria da. Lasai egotia lortu dut eta bueno, piztina guztia disfrutau, jendiaz disfrutau, denbora eukidot tortarako bebai, karreran bebai disfrutau dut, Igeri gustora indot, eta denbora ikusi gotenian bebai, ba oso posi geratu nahi zen, ere bigarren marka honena da, eta ba, hori, oso oso posi, gero disfrutau inaldal izan dut, ba, bueno, piztina guztia ikustiaz, eta nik uste dut nahiko positiua izan dela generalia. Nola izan da bizitzen, esperientzia olimpiko hau, ez dakit, Niretako pasada bat, ez? Heldu nintzen edir riora bilan ez geuazen, baina ikusten zen ez da rion geuazera, entrenatzera juteko barrio erditiko juten ginen, kristola dara ikun ginen, gero ja bila sartzerakuan izan zen boom bat, ezken nian kirolari asko juntu, jangelan beba ikuntatzen ginen danok, beste jende famosua ikusi, espiritu olimpiko hori beba ikusten da, herrialdien artian rollo ona, herrialdian bertan beba itorrian oso rollo ona, eta bueno, hori, jendean ikusten da, kirola askotako jendia gauzela, eta danok helburu bat dakagula, bueno, bakoitzak beran nivelia, baina behintzat ona gatozela ba, espiritu olimpiko horrekin eta hau bizitzera tope. Egun oso horre izan da niretzat, sentzatzen txarra duki ditut, gero tipekin ere arazo bat duki dut. Guztizat jutu behin baino gehiagotan eskatzen. Bai, kotxean jetxin nahi, baina bueno, karrera guztian ez izan dute zer jan, eta bueno, atleten duan iritsi nahi zutu gara, ba, ah, bueno, egin deten, no, honea etortzeko egin deten lanangati, ba, merezimulako nahi ditxin. Ze izan da, ezetasuna, izan da sentsazio txarra beste? Bai, ezetasuna niri ba, min asko egin dit, bero asko aziratikan, jetxinez kotxera, urea datea, baina bero arazotik ditut tripetkin eta bueno. Ezin darean ezin? Ezin darean ezin da, dena eman dut eta kargun ezin da gehiuzkatu. Eta sentu hortan, gizura, sustatu duzu eta indezu adibin. Bai, noski, bukatzeko ja, bueno, pozik eta duztet bat zenen, ba nire familia lagunak eta maite iten jendia, ba, igual du lehenengo iritsi, berrogeita margarren edo zutkatu azkenen, bai, eba, bai berdina sentituko dute eta berdin jarraituko diate. Jon Izagirrerekin gaude, bukatu da, lasterketa Jon, lehenengo balorazio bat ola, bote prontoan. Bueno, balorazio pertsonala ez bate ona ez. Gizan aurreago egotea espero nuen, gehiago egontatzea eta taldegi laguntzea, eskua egotatzea. Gaur egun egorra izan da, zira zer niko soaz karibiliga. Bero indigu, ez eta sun asko, eta ez da egit. Ba, hankak ez dut izan gaur eta lehenko igoeran bertan ja, ba, jokotzkampoko ditu nahiz, eta bueno, alde horretik pixka triste. Gero selekzio bezala nik uste, bueno, balde egun egin deula eta burito gozaren posturrekin, ba, nik uste, ba, ba kontentu, ez dena eman den dane, ba, ez da guzti. Kristo berrerozlearen begiradapean dagoen hiri erraldoi hau guztio izaigu ezagun. Hiriaren bereizgarri diren inauteriak eta Ipanema eta Copacabana kondartzak direla eta. Biztan legeien duen Brasilgo bigarren hiria da Rio. Horietatik asko eta asko fabeletan bizi dira, 2 milioi inguru.
Pobreziaren mugaren azpitik, hiria inguratzen duten muinoetan eraikitako auzoetan, naturarekin kontaktu zuzenean daude. Izan ere, kontraste sozialak oso agerikoak ditu, herrialdearen egoekialdean dagoen hiri honek. Urteetan, herritar txiroenak hirigunetik urrutien dauden auzoetara bidaltzeko ahalegina egin dute agintariek. Eraikuntza garestiak erosteko ahalmena dutenen mesedetan. Kontraste sozialak nabariak izanik ere, Rio de Janeiron bada batak eta besteak batzen dituen gauzari. Kirola eta bereziki futbola oso presente dago. Bai fabeletan eta baita hondartza turistikoenetan ere. Non voleibol partida improvisatuak eta surflariak elkartzen dire. Bertako gastronomiaz gozatzeko aukera ederra ere ematen du Rio. Lana bukatuta, boteko esaten dieten tabernetan elkartzen dira bertakoak. Eta zerbait jan eta edan ohi dute. Platerroikoenen artean ezin aipatu gabe utzi feijoa da. Babarunez eta txerri, txorixo eta bestelako haragiz osatutako plater ezaguna. Horrez gain, beroari aurre egiteko aukera ematen dute askotariko zuku zaporetsuek, naiz bertako garagardo eta kaipirinak. Hego Amerikan azken hilabeteotan indarran dizartu da zika virusa. Eltxo baten ziztadaz transmititzen dena. Hain zuzen ere, Brasil izan da gehien zigortutako herrialdea orain artean. Zer da baina zika virusa? Aedes aegypti izeneko intsektu baten ziztadak eragiten du virus hori, naiz eta sexu harreman bidez ere transmiti daitekeela uste den. Ziztadaren ondoko egunetan ager daitezkeen sintomak dengearen antzekoak dira. Zukarra harina, buruko mina, ondo eza, mina artikulazioetan eta giharretan eta konjuntibitiza. Tratamendu simplea du zikak, analgesiko arruntak hartu, deskantzatu eta likido ugari edatean oinarritua. Bada kezka nagusi bat. Virusa zabaltzearekin batera, nabarmen igo da mikrozefalia gaitzarekin jaiotako aurren kopurua. Eta bata bestearen ondorio dela uste du osasunaren mundu erakundeak. Olimpiar jokoen aitzakiapean Brasilera bidaiatzeko asmoa dutenei hainbat gomendio eman dizkie. Horien artean, handauden bitartean sexu harreman orotan preservatiboa erabiltzea eta handik itzulita hilabete batez odolik ez ematea. Olimpiar jokoen atarian virusa alako indarrez hartu izanak kirolari ezagunen erreakzioak eragin ditu. Serena Williams eta Novak Djokovic tenislariak besteak beste kezkatuta azaldu dira, baina ez dute zalantzan jarri beraien parte hartzea. Brasilera joatea kolokan jarri duenetako bat, Espainiako saskibaloi taldeko izarretako bat da, Pau Gasol. Esperma izosteko prest zegoela ere zabaldu zen. Neurri hori bere hartzeko presta agertu zen Greg Rutherford, 2012ko Londreseko jokoetan luzera jauziko txapelduna izan zen atleta ingelesa. Ez joatea erabaki duenetako bat, Rory McIlroy da. Ipar Irlandako golf jokalari ezaguna. Kaixo Berriazale, Sasnitzeko portura iritsi berri naiz. Agirre lehendakariaren ihesaldiaren urratzei jarraiki Trelleborgera Suediara ferri hartuko dut hemen. Handik Göteborgera egingo dut, oraindik ez dakit oso nola, eta bertan Riora beste itsasontzi bat hartuko dut. Lehendakariak 1941an ibilbide hura burutu zuela sinetsi beharra daukat, bere egunkarian hala idatzi dut zuelako. Ihesaldiaren irudirik ez da gordea, eta hemen ere ez dut bere arrastorik aurkitu. Pokemon Go eta sare sozialen egunotan, dokumentatu gabeko aspaldiko istorioek badute bere xarma. Irabazi zuen diplomaz gain, nik ez dakit adibidez Jose Luis Cortak Moskun 1980an Olimpiar Jokoetan parte hartu zueneko irudirik gordeta edukikote duen etxean. Kontsolaziozko finala irabazi zuen Jose Rabi Artzabalekin batera, 7. izan ziren. Handia litzateke orduko irudiren bat ikustea. Nik bilatu izan ditut, baina batera arrakastari gaur oraingoz. Mal sehen, was dir jetzt noch dazu einfällt. Estropadeiek YouTube-en ez egoteak izan ditu beste zeharkako ondorio batzuk. Interneten bere izena bilatuz gero, Jose Luis Corta txapeldun olimpiko moduan agertzen da hainbat eta hainbat orrialdetan. Utzegitea nola zabaldu zen batek daki,
baina bat ere kalterek ere ez diogin bere mitoari. Suedera doan ferri hau ez matxuratzea zeiztripua badago eta salbamentu txalupan arraunean ipintzen banaute, ez gara oso urdira iritsiko. Behintzat uste dut segikan euken sikario arriskutsua atzean uste lortu dudala. Edo behar bada ez bate daki. Aio berria zale! Datozen egunotan, proba garrantzitsuak jokatuko dituzte Euskal Herriko kirolariek, tartean zelkatze fasekoak. Ez da, Ander? Ba, bai. Ba, Ainara Arratibelek oso ondo iragarri zuen zelenengo saioan, Simon Biles izaten ari da Rio 2016ko izarretako bat. Atzo, gimnastikan irudi ikusgarriak utzi zizkigun. 19 urte besterik ez ditu eta jada hiru munduko txapelketa irabazi ditu. Hirurak jarraian. Eguneko irudiaren protagonista bere izango da. Gaina bakizu estatu batuarrak oso ona diala euren irudia saltzen. Eta Biles ez da gutxiago marketing kontuetan. Iragarkiak egiten ditu. Although just 4'8", Simone Biles is not to be underestimated. Despite her size, Simone is packed with power. Refined, concentrated power. That's why she trusts Tide Pods. She knows small can be powerful. Eta adi, Ander, bere emoji propioak ditu, Simonjiak. Bueno, ba, gaurko programa hau berak agurtu dezake Simonjien bidez, ezta? Bai. Right.